Bermeoko Udalak eta Lurgaia Fundazioak Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin, janden larunbatean uztailaren 14an, Gaztelugatzeko kostaldea garbitzeko antolatutako auzolana arrakastatsua izan dela adierazi dute. Antolatzaileek azaldu dutenez, 53 pertsonek parte hartu zuten ekimenean, eta 700 kilo inguru hondakin batzea lortu zuten. Bermeoko herri babesak emandako laguntza ere ezinbestekoa izan zen ekimen hau aurrera eraman ahal izateko. Irune Hormaetxeak Bermeoko ingurumen zinegotzea gogoratu duenez, jardunaldiaren helburua bikoitza izan zen. Batetik, Gaztelugatzeko babestutako eremuaren itsasertzeko hondakina garbitzea, bere ingurumen balioa eta bere paisaiaren edertasuna zaintzen eta mantentzen laguntzeko. Eta bestetik, gizartea sentsibilizatzea hondakinak eta batez ere plastikoek itsasoan sortzen duten ingurumen arazo larriaz. Talde guztia, San Juan azpiraino jaitsi zen itsasbehera aprobetxatuta. Bertan, Akatz eta Gaztelugatze bitarteko badia guztian garbiketa lanetan aritu ziren eta hondakin kopuru handia batu zen. Irune Hormaetxeak azaldu duenez, batutako hondakinen parte handi bat itsasoko jardueraren ondorio sortutakoak izan dira. Baina beste erabateko hondakinak ere batu dira, gehien bat plastikozko ur botilak.